Burutaingo saihesbidea bultzatzeko beharrezkoak diren desjabetzeak premiazkotzat jo dira. 121 errepidea 2+1 bide bihurtzeko proiektuaren barruan. Zuten aurrean prebentzio eta lankidetza piztuz, zute handietatik 2 urte bete direnean foru komunitatea bere azalera lehen goratzen eta bere baso ekosistemen erresilientzia lantzen ari da. Nafarroko gobernu eta Microsoft Iberica elkarlanean arituko dira Nafarroan transizio digitala bultzatzeko. Nafarroko lehendakariak talentu artistikoa sustatzeko saria eman dio Celia Carrasco poetari zentenial belaunaldiko berso askeari. Foru komunita erakundeak omenaldia egingo diote larunbat honetan Nafarroko erresumari Leireko monasterioan publikoari irekitako ekitaldi batekin. Erraldoi eta buru handien konparsaren agurra udaletxe plazan eta kontzertu berezi bat 14an Los Tenampas taldearekin San Fermin eguneko egitarauaren berrikuntzen artean. Usategietara 14. igoera ekainaren 22an eginen dute Etxalarren. Beran, turismo plan bat garatzeko teknikari bat kontratatzeko deialdi egin du udaletxeak. Fernando Mikelarena historialariak hitzaldi eskainiko du ostiral honetan beran 1936ko udan gertatutakoari buruz. Baztango mindeitze kantaldia eginen dute larunbatean Berroetan arratsaldeko 6:30 aintzinera. Nafarroko gobernuak Burutaingo saihesbidea eraikitzeko obrek erasandako ondasun eta eskubideak lehenbailen hartu behar direla adierazi du atzoko bilkuran, obra hori bultzatzeko nahitaezko desjabetze egin ahal izateko. Esku hartzea Iruña eta Endarlaz arteko 121 errepidea 2+1 bide bihurtzeko proiektuaren barruan dago, lurralde kohesiorako departamentuak sustatuta. Hartutako neurria proiektua lizitaziora ateratzeko behar den azken urratsetako bada, horren arabera, 121 errepidearen trazadura aldatuko da 15 eta 16 kilometro puntuen artean eta mendebalderantz mugituko da errepideak Burutainen duen inpaktu bisuala eta akustikoa gutxituz, eta lotune bat sortuko da, jatorri eta helmuga herri horretan duten mugimenduetako ibilbiden gurutzaketa guztiak maila desberdinetan egin ahal izateko. Eta horrek bide segurtasuna areagotuko du. Nafarroak 2022ko ekainaren 18tik aurrera aste honetan duela 2 urte bere historiako basozute suntsitzaileena izan zuen. Egun gutxi batzutan 15.000 hektarea lur baino gehiago erre ziren, horietatik 80% basokoak eta gainerako 20% nekazaritzakoak. 2022ko negua nahiko garai lasaia izan zen basozutei dagokienez. 250 hektarea bakarrik kaltetu baitziren, uda berriz bestelakoa izan zen oso gertaera larriek markatutakoa. Gero eta ohikoagoak diren muturreko klima gertakarien areagotzea egoerarik sutsuenean. Gertakari hori ez zen bere tamainagatik bakarrik nabarmendu baita babes zibilari dagokionez izandako ondorio larriengatik ere. 9.000 pertsona inguru ebakuatu behar izan zituzten sugarrek azkar egin zutelako aurrera eta kasu batzutan hirigunetan sartu eta etxebizitzak suntsitu zituzten. Memoria oso biziri dago egun hauetan. Foru gobernuak suteak prebenitzeko, zaintzeko eta itzaltzeko plana eguneratu baitu. 2022ko zuten larritasuna gorabehera ez zen giza kalerarik izan eta hori nabarmena da muturreko baldintzak direla eta tenperatura altuek hezetasun baxuak eta haize bortitzek lehortze luze batekin batera suteak azkar eta bortizki edatzeko agertoki ezin hobea sortu zuten. Su hoien aldiberekotasunak ezoikoa eta kezkagarria dena egoera larriagotu zuen. Itzaltzeko bitartekoen eskuragarritasuna arriskuan jarri baitzuen, beste eskualde batzuk ere antzeko sutei aurre egiten ari baitziren. Kaltetutako koniferoen birpopulaketei dagokionez Larizio pinu eta Alepo pinua izan ziren inpaktu handiena izan zuten espeziak. Alepo pinu masetan birsorkuntza naturala esanguratsua aurre ikusten da. Larizio pinuaren eremuetan berriz, atzera bueltari gabe, kaltetuak izan direnak berreskuratze plan espezifikoen mende egon dira. Azpimarratzekoa da, garai hartako Nafarroko gobernuak duela 40 eta 60 urte bitartean landatu zituela Larizio pinuaren birpopulaketei
topulaketak. Igadura zuzentzeko eta lurzoroak babesteko programan barruan. Gainera kaldetutako pinutietako askok baso tratamentoa jaso zituzten azken urteetan jabek zein Nafarroko gobernuak sustatuta mendi hoien kudeaketa aktibo eginez. 2022ko ekaineko zuten gertakarian Nafarroko historia nabarmentzen da. Ez bakarrik bere handitasunagatik, baita zuten aldiberekotasunagatik eta zorroztasunagatik ere. Gertaera horren aurretik Bidasoan izandako zuterik suntsitzailena Bidasoakoa izan zen 1989an. 7.430 hektarean tan eragina izan baitzuen, ia guztiak zuhaitzak. Beste zute esanguratsu batzuk Aragoiko Petilako 1.600 hektarea erre ziren eta Nafarro erdialdeko baso zute handia 3.538 hektarea izan ziren. Nafarroko lehendakariak asmo memoradun bat sinatu du Microsoft Iberica enpresarekin konpromezuaren helburua berak adierazi duen bezala, gure erkidegoan eraldaketa digitalaren eta berrikuntzaren arloan akordio emankorrak sor daitezen. Hain zuzen ere Iris Poloari bultzada ematea da Nafarroko gobernuak eta Microsoftek elkarlanean jardungo duten proiektuetako bat. Adimen artifiziala algoritmoaren entrenamentua hobetuko duten datu sektorialak partekatzeko plataforma sortzeko aukera planteatuz erabiltzen diren testuinguruetara hobeto egokitzeko. Talentu digitala sustatzeari eta sortzeari dagokionez, diagnostikoak egitea eta teknologian espezializatutako profiletarako prestakuntza abian jartzea planteatzen da. Bai eta gizartaratze ekimenak ere gaikuntza digitalaren bidez, hainbat kolektibori zuzenduta, gazten artean bokazio teknologikoa areagotzea lortzeko. Gainera, sektore publikoaren barruan prozesuen automatizazioan aurrera egiteak foru administrazioaren eraginkortasuna hobetzea ahalbidetuko du. Celia Carrasco poeta tuterarrak talentu artistikoa sustatzeko 2024ko saria jaso du. Nafarroko lehendakariaren eskutik Iruñeko Baluarte jauregian eginda ekitaldia eta bertan lehendakariak nabarmendu du sariduna bere belaunaldiko berso askea dela eta ez datorrela bat ere bat zentenial gazte ereduarekin. Halaber, ekitaldian Unai Ugalde Nafarroko Parlamentuko presidentea, Alicia Etxeberria, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaria, Ollo, López eta Esnaola kontseilariak eta Arasti kontseilaria izan dira. Kultura, Kirol eta Turismo kontseilariak Rebeka Esnaola ongietorri instituzionala labur bat egin du ekitaldiari hasiera emateko. Ekitaldi horretan hainbat musika emanaldi eskaini eta zenbait poesia irakurri dira. Talentu artistikoa sustatzeko saria Nafarroan bizi diren 18 eta 30 urte bitarteko pertsonei zuzenduta dago eta arlo artistikoan eta kulturalean gaztei laguntza du helburu, sortzen ari den talentua ikusarazten eta profesionaletzen lagunduz. Aurten 5. edizioa beteko du eta 16 hautagai aurkeztu ziren. Irabazlea Celia Carrasco Gil epaimahaiak aukeratu zuen eta beste bertute batzuen artean honako hauek nabarmendu zituen. Carrasco hizkuntza poetikoarekin egindako lana arduratsua, bere poesia indarra ederra baino egungo gai arantzatsunekin konprometitua, bere ibilbidearen koherentzia, bere adineko poeta batengan ezoiko dena, edo bere imaginario poetiko eta kulturala aberatsa eta askotarikoa. Foru erakundeko omenaldi egingo diote larunbat hontan Nafarroko Erresumari Leireko San Salvador monasterioan egingo den ekitaldi ireki batekin. Berrikuntza gisa zeremonia hontan egiten den ohiko kontakizun historikoak antzeslan bat izango dute aurten. Sancho de Txaleku Erdiaroko juglarea protagonista duela. Inigo Mugeta historialaren eta Butaka 78 eserlekoa taldearen eskutik. Nora Abesbatza Jose Luis Etxetxipia organistak eta Nafarroko gobernuko trompeta eta timbalen bandak interpretatuko dituzte omenaldiko musika piezak. Amaitzean, aperitibo eskainiko da bertaratzen diren guztientzako. 2024ko San Fermin bestak prest dute ekitaldien egitarau ofiziala. Iruñeko udalak prestatutako 514 jarduera biltzen dituena. Uztailaren 6tik 14 bitartean 2 asteburu barne ohiko entzierroak, kontzertuak, kaleko musika, su artifiziala jota bersolariak, familientzako, gazteentzako eta nagusientzako guneak, eta berrikuntzen artean, erraldoi eta buru handien konparsaren agurra. Udaletxe plazara itzultzen dena, aurten gaiteroen 7 bandak eta konparsako txistulari bandak joko dute musika. Metal talde batek lagunduta.
Buru handiek, zaldikoek, kilikiek eta jakina erraldoien txikiek eta ezain txikiek gozatuko dute. Maider Beloki Unzu kultur jai hezkuntza eta kirol zinegotzi ordezkariak eta Inigo Gomez egiluz, arloko zuzendariak atzoko izan prentsaurrekoan aurkeztu dute berritasunetako bat. Programa ofizialaren aurrekontua bat kakotx 85 milioi eurokoa da. Beste berrikuntzetako bat adineko personentzako jarduerak auzoetara eramataren aldeko apustua da. Usategietara 14. igoera ekainaren 22an eginen dute Etxalarren. Autolaizketan 400 metro luzatuko da, lehen egiten zen lekura mugitu baita berriz ere irtera. Etxalarko gaztek, udalaren eta Malerreka motoesport elkarlanaren emaitza da, usatietago igoeraren 14. edizioa presizakia. Ekainaren 22an, larun bat goizean hasiko dira autoak Etxalarko plazara agertzen egiaztatze teknikoak egiteko, ordu bat aterritan itxiko da errepidea, igoera segurtasunez egin alizateko. Ordu biterritan emanen zaio hasiera, lehenengo txandari eta jarraian bi entrenamentu txanda eta bi txanda kronometratu ofizial izanen dira. Froga hau Nafarroko igoera txapelketako froga da, Nafarroko Automobilismo Federazioaren www.fenauto.com helbidean eman daiteke izena. Aurtengo bereizgarria, laizterketa 400 metro luzatu egin dela izanen da. Hasiera puntuan lehen egiten zen lekura mugituko da. Auzoko bide gurutzea pasatu eta berehala hasiko da. Antolatzaileek eskerrak ematen dizkiete babesle guztiei, bertzela ezinezkoa izanen baitzen igoera hau aintzinera ateratzea. Turismo plana garatu nahi du Berako udaletxeak eta hortarako langile bat kontratatu nahi du. Kontratuaren iraupena 6 hilabetekoa izanen da eta turismo ikasketak izan beharko dituzte izangaiek, eta euskeraz C1 mailako tituloa izan behar dute. Teknikaria turismo plana idatzi eta garatzeaz gain, turismoa sustatzeko eta dinamizatzeko lanak ere egin behar ditu, baita turismo bulegoko bisitari arreta eman ere. Izangaiek idatzizko froga eta froga praktikoa egin behar dute eta mereximenduak ere kontuan hartuko dira. Ekainaren 28 baino lehen aurkeztu behar dira eskabideak eta izangaiek langabe egon behar dute eta lan eskatzaile gisa inskribatuak, Nafarlansare Nafarroko enplegu zerbitzuan. Berako udaletxeak antolatuta Fernando Mikel Herena historialariak eta idazle beratarrak solasaldia emanen du ostiral honetan beran. Beran landetan izanen da hitzordua, 7 eta gaztelaniaz. Oraingo honetan 1936ko udan beran izandako gertaerak izanen ditu abiapuntu historialariak. Aurtengo maiatzan eta ekainan itzaldi ziklo bat egiten ari da beran eta ziklo hortako azken emanaldia izanen da hilaren 29an eginen dena. Eta 1924an eta 1925an larunen izandako gertaerei buruz mintzatuko da. Baztango mindeitze kantaldia eginen da larun bat honetan Berroetan. Apirilean kantu herrikoien ikastaroa abiatu zuten hainbat baztandarrek eta orain arte ikasitako guztia erakusteko tenorea iritsi da. Joan den urtean, kantaldia arratzun egin zuten aurten Berroetarko txanda izanen da. Ekainaren 22an, arratsaldeko 6 herritan plazatik abiatuko dira eta karrikaz karrika ibiliko dira kantari.